Julia, Maitea, non zaude? Urduritzen hasi naiz. Julia, non zaude? Deitu jazu mesedez. Esadazu, ez zarela Orelen bila joan. Maitea, ez egin lelokeriarik, zatoz etxera. Ezin zara hemen egon, Alde. Barkatu, laguntza behar dut. Ez dut ezagutzen. Alde egiteko esan dizut. Ez dizut berriz errepikatuko. Seguru ez duzula ezagutzen. Alde. Ei, ondo zaude? Eta zer egiten duzu hemen? Pertsona baten bila etorri naiz. Gizona, ez da? Mesedez, neska. Milaka daude munduan. Ez du pena merezi. Asko maiten nuen. Berezia zen. Uda guztiak elkarrekin pasatzen genituen. Sentitzet. Bera da? Dasha. Nor da Dasha?
Beren eskalaguna? Ez neska. Nire madama izan zen. Putakume bat. Baino laguna azken finean. Seguru badakiela nor den. Hankartetik pasa ditu Errusiako gizon guztiak. Eta non aurkitu dezaket Daxa delakori? Aurrerago, Eden izeneko etxe handi bat topatuko duzu. Esan Elenkaren partetik zoazela. Baina joan zaitez bihar, honuzkero lanean egongo da eta. Eta sartzen uzten ez badit? Esaiozu, bat zor didala. Nigatik ez balitz, honuzkero hilda zegoen. Eskerrik asko. Nortzara zu? Eta zer nahi duzu? Julia naiz. Mutil baten bila nabil eta... Zer nahi duzu? Alde mendik. Hau ez da zu bezalako neskato batentzako tokia. Elenkaren partez nator. Zure mutil laguna zen? Asko maite nuen. Hilda dago. Orain joan hemendik. Nola dakizu baina hilda dagoela? Nire bezeroa zen. Gerrara eraman zuten. Geroztik ez dut gehiago ikusi. Ukrainianen aurka borrokatu zuen. Hemendik joan ziren soldadu guztiak hil ziren bertan. Eta ihes egitea lortu bazuen? Ezinezkoa da soldadutzatik ihes egitea. Traizioa da. Soldaduek akabatuko zuketen bestela. Ze uste duzu? Edozein burdeletan izkutatuta, emango zituela gainerako egunak. Ondo da. Berataz zerbait jakinez gero, abisatu. Nor da Julia? Nor, Putakume bat. norbait etorri da.
Zin egidazu. Endazula inoiz bakarrik utziko. Ez. Ez zaitut inoiz utziko. Julia, no. Utzi hori, nirea da! Hemen dago. Julia, nire Julia. Gerratik salbatu induen. Beren bila joango naiz. Ez zara inora joango. Edo poliziari esango diot, ies egin duzula eta traidorea zarela. Dimitri?